Kaixo Joseba, hemen gauz, Kubika jatetxean, berriro, Inigo naiz, eta erakutsiko dizuet zelan, opari honetatik irten zen gure pintxo Mr. Rabbit txapelduna. Gu aukeratu genuen untxia, gure ustez untxia hasi da galtzen, gure sukaldetatik eta etxetatik, eta guretzat da oso garrantzitsua, untxia da oso osasungarria eta merkea da. Erabili dezakegu pintxoak egiteko, edo menuan, edo kartan, edo pilo bat forman, Eta, untxia ez deko zapore asko, eta gu lehengo eman dugu untxiari baino bat, mostaza, estia eta trufarekin, eta gero hemen ikusten dezakezu dau ja egosita 15 ordu. Eta gero ingo du gizo tradizional bezalaz, barazkiekin, eta gero okela horrekin sartuko nogi barruan, eta gero dekorazio moduen epiliko gu bi mahonezak, bat pikantea eta beste bat untxiaren aliñoarekin eginda, eta gero presentazio egiteko aukeratu kaiola hau, nire alabatxue erosi zuen untxi hau kaiola batean guri ideiak emoteko, eta gure aukeratu gu ideia hori, eta epin kaiola batean bebai, eta belarra moduan epin rukula frigituta eta loratxo batzuk. Eta hasiko gara pintxoa egiten, lehengo barazkiak, hasiko gara gorritzen barazkiak, Guretzat oso garrantzitsua Bizkaiko txapelketa, normal izaten da ekainan, eta guaz, azten gara pintxoak olan prestatzen, normalien iguale ja urtarrian, edo azten gara ja bueltak emoten aberse zeingo dugun, eta oso zaila da, jente asko da hori gauzak oso ondo egiten, eta gainera gazteak, guia pizkat sartzen ari gara, así que guretzat hor mantentzea oso garrantzitsua da. Gainera, ostalaritzan elkarteak indute txapleketa, Espainiako txapleketa, eta guretzat oso garrantzitsua da, ara hiltzeko, Madrilera hiltzeko irabazi behar duzu etxean. Eta horregatik da hain garrantzitsua guretzat Bizkaiko txapelketa. Eta, Mr. Rabbit izan da Bizkaiko txapelduna, izan da. Horregatik izan da, Madrilera, eta lortu dago 3. postua, Madrid Fusion barruan. Heldu ziren, 32 txapeldunak. Danok diez oso onak. Eta, kortea egon zen. Korte hori izan zen oso zaila eta oso gogorra. Eta horra zele egon ginen urduri, benetan. Baina gero ja, finalean heldu ondoren ja dekozu lana inda, Eta orduen ja, tranquilago egon ginen, eta, dan atera zen ondo, eta azkenean oso posik 3. postuekin. Eta gainera oso garrantzitsua da ateratzea, zu egoten zara sukaldean eta zure platerak eta sukaldea pizkanaka sartzen da. Zu txapelketa barruan bazauz, beti zauz gauza berriak ikusten, beste gauzak berriak egiten, eta hori oso garrantzitsua da, ez galtzeko hori innovazio hori gauzak berriak egitea. Deko goia sari batzuk, eta aukera moten du jentea dastatzeko, astean zehar, ostegun gabean bebai ikugu menu berezi bat, pintxo guztiekin, degustazio moduen, eta gero bebai egitu dugu menu barruan. Eta adibidez, asteburu honetan eduki dugu ziliar eskontza bat, eta nahi zuen Mr. Rabbit ipintxa, Mr. Rabbit izena esan behar da bebai zeozere garrantzitsua, eta Mr. Rabbit, geratzen da pizka, kategoria gehiago, eta geratzen da holan txukunago, nire ustez, geratzen da hobeto. Baina dekogu dana prest, hasiko gara ja pintxoa montatzen. Beti agertzen naiz ni, gara ekipo bat, gainera nire anaia koldo bebai, egoten da beti nirekin txapelketa, eta ez txapelketa makarrik, pintxoak egiten, pentsatzen, bueltak emoten, eta jatetxeko jente guztiz emoten. Zentanok dastatzen dute, zelan doaz, ondo badao, edo txarto, edo bere ideiak. Azkenean, behar duzu pilo bat jentea pintxon bat egiteko. Zu gitzen duzu idei bat, behar duzu beste ideiak hori ondo ateratzeko. Ikusi duzue zen egiten dugu gure Mr. Rabbit pintxo txapelduna, así que nahi baduzu dastatu, hemen gauz, Kubika jatetxean, Durangon, zuen zain, Agur!